Gertu, iru, bi, bat, aurrera! Joan, ez du ematen azkonekatu zenik, eh? Goizen? Venga, pare pari zuze, eh? Heldu ondo? Zaire, ben, olai? Heldu ondo, segi pixka goro? Banekin, gelditu behar nintzela. Eutxin borrain aroa, eta hil jogora? Hori izin dertu. Enborraz lagundu eta hainke egin gora. Ah! Venga, pari antzazte, eh? Venga, venga. Ai, ba! Ai, ai! Me cago en la puta. A ver, tira, tira, Artik, venga, venga, venga. Tempoa galdu gabe, Naroa, venga, venga. Ez hori ezakit goitzen nik. Teknika zondo, Altaza, zeo ze praktikazu. Tempoa dago, eh? Zuk gora ez behitu, zu zuriai heldu. Heldu ondo besuakin baitare, eh? Segi. Altan, kat. Joder. Puta madre, beti igual. Jo, eh? Aupa, Naro, venga, Naro, ba. Baga du gabe, Naroa, venga. Bai. Joder, macho. Guain irrizen, ekao miseria. Joder, Naroa. Zutela engainzten. Jo, ez que, jesuz besotan indarek, hau miseria. Jo, pelas. Venga, baldotute beti zuan, eh? Eutxin eskatea, Nafarro, naztoi. Venga, zuan, azkaneko gozatixe faltagatu. Ontxe gora. Hainka galdozunik goren, lotu horrondo eta ontxe gora. Hor, venga, berriz. Ondo, Xuan! Ezka eskutan dauzkit. Indar gutxi, tio. Keba. Kagoen, dio. Venga, Xuan, azkan egon zatixe. Bua. Artu, pum, artu arnaza, venga, egurra. Segi! Joder! Naroa! Ai, ez que ez dut indarrik, tio! Hau, miseria! Lagundu horri bezitzen bezala bila. Jo, eh? Aurrelekoan atea zu. Ja. Ezin duen zaila izan, venga. Soy Jonak, abenturan jarraitzezu!
¡Lan bikaina! Bai, bai pentsatu. Opa! Papako argia! Oide gaben, xarra eurrien! Yaz! Bale, bale, bale! Oin beste lan azaukia geisten, ez da? Joder! Eharra, ez dut bain egin, holako probai. Demora guztien, baloien atzitik bili naiz. Kristona, kristona. Bildurra handienak enolago joku baten kalea juteko, da hain gertu da finala. Autokatziek, ba, pixkat, amorru eman dit. Bea, hau zureatik. Eta naroa, sentitzen dugu, baina etxerako bide hartu bizu. Bai, ina izikatu. Taia gero, nik uste dut, ja, ikatu nintzeliken, ja, sinzeliken soka goitza eratu nola, ba, soka goitu, ez dut pasatu arori? Ta ikatu, pues, bai pena, eh? Bastante. Ja, bueno, bera merezia hoi da, eta... Eta bera, gero nahi zu segitu, eta bera. Bueno, naroa, eta neska bakarra utzi zu, ja? Tío. Ilargi penatuko. Abentura neska bakarra. Joe. A ber, berak maten du negurra, betenan partez. Zartuko du baina pena. Artu gara elkarri kriston kariño azkeni, eta... Eta bertzi, pues a ber, kusko da. Bueno, a ber, nire nik irabazlean egiten ezatia, ere bai da jabata, bortu, pues. Ilargi eta jabata erarti, pues a ber, noki da. Eta hor sabiz, jabata, ez duzu pentsatzen zure bikote jelosko repineko gara, ah, etxin ikusten da bene. Ez dut uste, ez ki indugan bertzeko relazioa, hori, pues azkenik, claro, nerekin egon du da asieratik enta, así que bera da gogo, nere begizan, bera da. Ba, bisaldute eixo mesuren bat, berai. Ze, guaitzen zat. Bidali, mesuren bat emendik. Jo, pues, matxe zaitutela pila bat. Eta bueno, guain ja laizzer sarkada bat hartuko duzuria, gustura, eta batzuz kriston gauz ikusteko. Eta ez batu jeloskor, badakit ez dela egonen bila. Porxak aserratzen dizut. Ba, bueno, zukin abenturan oso ondo pasadeu, par pila indoz guke bai, zuk bai, baina guke bai. Zan duda placer bat, biek izugarri mono denak, egon zatenak atzin, aurrin ere bai, eskertu pila bat, pues, esperientzia honen parte guztiagatik izaten. Ba, zora garri asko postegea, bai. Gauzak jaso, baltxartu, eta, bueno, etxeako bide hartu, iturien ezak italdatukoan, baino, espero bidean. Espero dut baietz, bertzela, unan ez da itxasori bilo. Horretiba. Nekaxe, ni maraiola motibatua, ez du superatu lebizkoa. Kauen, sos. Guain arte indutena ongi, kursi naiz uretan enaiz elain etxarra, bede noixe, kuerdatan gehiago praktikatu gara dutela. Azkenin da autokritika bat, honetik nero ikasten da pila bat. Azkenin nire gondun naiz ginasun hilabete eskaz bat, eta hilabete eskaz bat hinen ez da ikien, hola, kura sana bezala bihurtu, ezin da. Espero dundereki nongi posatzen izan da. Eta hoxe, eta ber, neri Karibeko itxasun nun uzten diten, donorera biten diten. Pena bat, naroak burutu ezin izena, beak emerezi du urrengo isla zapaltzi baitare, kriston neskie da. Xuan! Hemen! Aio! Ongi segi abentura eta disfrutatu, nire partez. Leizte arte! Igualmente, ai, abar, kasi horra entegarren, igualmente. Aio! Ai, ama baltsau! Horekin bai amez gaitzu zen martxot, nik atetade. Ai, ama! Erratute itxasoko gura dena sendatzen dula eta... A ber, nire peinak ere sendatzen diren guain. Traiektu.